Nahi zabatxaganako herri haundi izan, ta bestea biziden iratik erizan. Sarri elkartzen dira koloreak grisan, kolpe sufrituetan minaren desditxan. Altxasuta urbaitzetan berdintzeko gisa. Gaur hemen bildu gara leku zoragarri honetan, Mikelen heriotzaren urteurrenean berriro nola torturatu eta hil zuten gogoratzeko. De parte de Alsasu gorazoak, nuestra solidaridad, nuestro cariño, sobre todo a los familiares y también para todo su pueblo, y especialmente a quienes seguís trabajando con el fin de mantener la memoria y exigir justicia. Distantzian hain urrun eta hain gertuko, gaurko ekitaldia da horren lekuko. Iragana oraina sufrimenta luto, naiz batzuk justiziari egin dioten uko. Ez gaituzte hain errez belaunikatuko. Egia esan dezatela, hori da espero duguna. Egia, erreparazioa, justizia. Sufrimento handia, min izugarria, zauri latzak, gatazka krudela ikusi dugu. Iremos querido hacer frente, pero no nosotros solos. Solos no podemos, por eso hemos olido decir, os necesitamos. Pensatzen dugu, sinesten dugu, Nafarroan eta Euskal Herrian aukera badagola, sinergiak aurkezten direla lurralde ederra izateko. Elkartasuna, empatia, giza eskubidekiko sensibilizazioa baiestatzen dute esaten duguna. Y esto lo estamos comprobando en nuestro caminar en denuncia del caso Alsasu y en exigencia de justicia. Horregatik, ánimo. Abestiak esaten duen bezala, txarrenari onena atera behar diogu. Mikel, gogoan zaitugu. Eta Alsasukoak aske, eskerrik asko. Hogeita malau urte, kuartelak ibaiak, hiru urte tabernak, manifak txantaiak, lengo saba izebak, gaurko aizpa anaiak, toga beltz zurituak, negarra kanpaiak. Orduko kiratxetik egungo usaia. Epaiei kaixo, justiziari aio, etikaren zaintzaie, zapaltzaie jaio. Baina txutikan gaude eta zeharraio, naiz eta kontrakoa batzuk askoz naio. Gezurrari egia gaienduko